Eta gero nire aitonak, jotezian batea eta betia, eta beti kanpoan ibiltzezan, tonelei gauzekatekan. Eta zatizut, kutsekin azaukan arrek oso amistade handiakin, eta oazan, el oficial principalena berea, jotezan haiekin munika, eta erotezan zenbat osortzi batzi, 200 bihartzana, trenan jotezian, etortzezian, eta ite zuten esposizioa. Zeiten zuten, erosi, saldu edo zeiten zuten? Nire osab... Bai, tonelak erosi edo zeiten Ez, zuten? nire batek esku joten maziman, Inazioa zuk barrik hau, o besti hau, bateintzako, haizu, esto zagardote jentzako, hor kosetxeruak, zagarduak, kupelak handiak iten bazitun, pues kupelentzako ere bai, baina ordu nitezian basarritan. Baina, bakizu bordelesak eta gauz horiek, nik asko ikusi ditut bordelesak ekartzea, hor Logroñotikan gero hasizian, los fudres esate zilotena, baina linbizi, barriketan etortzezian, nik ikusiet, el romeral de pasaje, el nidokuake bere bordelesakin, etortzezian estazioa eta handikan hartze zuten, eta ekartze zuten bere almazenetan. Genean ekartzen zuten Alemaniatik? Ez. Aitonak ziten zuen, konkretuki ziten zuen, joaten zamuntzera? Zerbezakin hemendikan. Hemendikan eramaten zuten? Bai, kutz jotezan hemendikan bere elaborazioa, bere fabrikazioakin. Eta itezun, nola, egoten da konkursos de zagarduak eta, oie jotezian, zerbezena. Eta orduan jotezan beha, zerbait abereatu itemazan, o zerbait itemazan, beha konpontzeko. Osea, barrik eske jotemazian, eta behak zelezioa zaukaten, eta etzan galdu biharrua, eta perdida bat o zerbait ibaldimazun, konpondu inbiazan segituan, ez isuriteko dena. Eta hola, ostako jotezan, behar beste zauko ez da joten. Orduan tratuetan ibiltzen zen, ezta? Alemanian eta gero Nafarroan ere? Baro, jotezan Nafarroare, anola dagoen bineduak eta bodegetan eta hola, inbiarzioten barrikak eta bordelesak, eta orduan jotezan ara, eta anitezun bere bordelesak eta gauzak. Beha ibiltzezan, bere kontua itezun toneleia, bere toneleria, eta behak itezun bere barrikak, bere gauzak eta hori itezun. Bai. Izengoitia bat zeukan, ez? Bai, oso gainea, oso handia izango izu gauza bat. Leno, ez zegoen karretera nazional, bide zer zegoen. Gero, oinez, joan behar zan, Herreratikan, oinez, Donosti da. Eta nire aitonak, baizu zintzunen batean, intzun, xoxoka bate eosi, eta Berlina bat. Eta jotezan, bere emaztiakin, eta nire amona lotzatu itezan pixkat. Denak, eske, leheno itezan, eudila ite dula, eta beti alpargatakin ibiltzezian denak, eta nire amak esatezun, jote ginen alpargata, Eliza joan behar genuen, eta eudila ite mazenun, alpargataken du, eta jote ginen bati gabe. Eta gero Elizan jartze ginen lehorrak, bestela, jote baginen, alpargat guzti itezi zaigun, eta ezin zan. Olako, ez da, hola oitua gaude guain. Así que hori da. Eta gero, esango izunik. Konta iguzu el zibilizao? Bueno, horren, nire osabak, nire aitona joan zanen bat jotezan, enkarguak inkongo zioten, eta joan zan, Arrinkon de Soto, beste gauze batea itea. Eta orduan joan zan, eta ez dakizen bada demora pasako zunan, eta launak etorri zianean, esan zioten, Juan José etorri ala izta, bai. Eta ze mouz da, ondo, eta ze mouzan, gizan, oie, zibilizatua, deo handikan. Eta hordikan, el zibilitau, horrekin gelditu zan beste gauzikan etzun. Bai, hoxe esan, da denere amaietzitza jo gustatzen. Bueno, nik esango izu gauza bat, nire aitonen gauza. Izan dizutez, kutz, eta lenguan zure aitai kontantu nion, eta esan ziren, eza jozu nire jozuri, esango jot. Nire aitona jotezan, eta orduan kutzek, amate zitun zerbezak plaza de toros eta han saldu dituzuten. Eta nire aitona jotezan,
barrika bezala, barrikakin, eta nire senarrak esatezun, zerbeza, hobena, eta ederki, hola, temperaturan eta hola, zegola, txofrenian, plaza de toro zenian. Eta nire aitona, emate zion, entradak, kutzek, eta un batian, nire amona etxan joaten, eta nire ama oso gazteikan joan da toro, xexeneta. Eta jontzan un batian, la Mariana, larreakin, eta bilak, bere aitakin. Eta nire aitona joan zan, bueno, a ber, entradia, izango zian, zan, tendido, baino eguzkikoak izango zian. Bueno, eta hemen jarri zaitez, uste zala, bigarrena, no, hirugarren fila, oso entrada bolitak. Hala, hemen zuek hemen, eta ez muitu nire aitona. Bueno, ederki, nire amata, bilak, bineska, gaztiak, han. Eta handa, esto pasa, etorri da akomodadoria, eta esan diote, a ber, niñas, levantaros, que, a ver, esta no es vuestra localidad. Eta jarri zuten, bi señor. Claro, orduan, la epoka eta horko jendia, harri propina ondan bengango zioten, eta aie bialdu zuten gora. Nire aitonak bukatu zutenian, 600 batetik bestea deskantzu hori, jartzezan bere atian, eta bete aztezun, oi, nire alaba eta bere launa ez daude bere tokin. Zein duten eskobek. Hasi da behirak eta ikusten dute, hango jen daudela. Abai, bukatu da xexenak, eta nire aitona handi joa bere alaben gara. Zeite zute zuek hemen, zerek ekarri zute. Ezke gizon horrek esan digu, abai, etorri honea, nonde zute entradak hemen, etorri. Hartu, inorri esan gabe, bere entrada joan, bere gizona jai esan, mesedez, hau ez da zure tokila, uste ekibukatu ez daudera, tokila obena dia. Altxain behar zuten, etorri. Esei, eta bestea behaldea. Eta gero, nire amak esatezun, lotzatuta. A ber, mukizu hobek, hola, eta gizon haiek preparatuak eta angur, eta bialdu, nola, gure aita bialduzu, pero gure aitak ez duen, esan zion, diplomazia hondiakin, barkatu baino usteet, gaizki zauzela hemen ez da zuretzako, Ez, beida, entradobek honen adia, eta grazia bestea zaukatela, eta hasi jontzala, eta ikusitzen, eta Mariana horrek esatzen mentzioa, aizan, nola indin ideaitak, eske, aitak gero esan zion, hau izan, eske egila da, zuek entradoi etzen naukazuten, bere tokira konbiatzen duten, horrek, klaro, propinat, enbateatik anta, nesko hobek ez dakite, baina ez dakiten zenekin etorri zanta, hola xen. Hasiko horrengatik, esan zien nahi, ez haitu zuri, zunere semiari, esango jot, esan zien, holako gauzak dira, esaten dianak, bueno.